Kaixo, hemen hasi naben erronka, sandi bitzen, lepo apurtuen ondartzan, ikusten duzuen nolatu polita dauz eta goizeko ordu bietan hasi nintzen, gabaz. Zuzen jarraituta, 18 ordu eta 59 minutu ostean, hor dago Molokai, Zelango korrontea, oso gogorra egin zitzaidan. Eta badakizu zer daukadan horratxean? Kokoa kraterra. Hor ikusten duzuena, Kokoa kraterra da. Eta ugerrean nengoela, hortik, badakizu nor topat naben? Nor? Kai! Eta ibiltzen zan oran, poliki. Eta zeukan koloreak itsasoaren arabera. Goikoak argiago eta gero eta sakonago, ilunago. Eta ikusten ziren hor eguzkizpien zehar, hor agertu zan Kai. Erronka lortuta, Molokaira helduta eta Kai be aurkituta.